Euskaraldia euskara ulertzen duten hiztunen arteko hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa sozial masiboa da. Gizartearen gune guztietara zabaldua eta denborari dagokionez mugatua. Honen helburu nagusia herritarren hizkuntza ohiturak aldatu euskararen erabilera handitzea da. 16 urtetik gorako helduen aktibazioa du oinarri eta ariketa egin ahal izateko gutxieneko baldintza euskara ulertzea da. 2018an egin zen lehenengo aldiz ariketa, 11 egunetan zehar. Orduan, norbanakoengan jarri zen fokua eta milaka izan ziren hizkuntza ohiturak aldatzeko helburuarekin ariketan parte hartu zutenak. Aho bizi eta belarri prest. Gure udalerrian, ia 2000 parte hartzaile izan genituen. 2020an eginda bigarren edizioa azaroaren 20tik abenduaren 4. Eta urtengoan, entitatei ere ariketan parte hartzeko gonbidapena egin zaie. Euren eremuetan, hizkuntza ohiturak aldatzeko pausoak eman hasi daitezen eta entitateko kideen parte hartzea sustatu eta babestu dezaten. Amarogeta etxanon, 81 gune izango ditugu, 15 egun hauetan zehar, euskara gehiagorekin eta gehiagotan egiteko aukera errazteko. Arigunen artean, udala, kirol elkartea, kultur elkartea, komertzioak, ostalariak eta enpresak daude. Horiek identifikagarri bat izango dute bertan euskaraz lasai egin daitekela adierazteko. Izen ematea aurreko ekitaldian baino motelago dabil herri guztietan, baina oraindik bultzada eman aldiogu izena emateko epea azaroaren 24 arte luzatu baita. Beraz, jendea animatu nahi dugu izena ematera euskaraldia.eus webgunean. Gure herrian, euskaraldia janzteko herriko batzordeak kultura agenda anitza prestatu du, mota askotako ekitaliekin. Momentuz gaur goizean behiratu dugu eta 1100 inguru gabeita. Bai. Oin dela 2 urte, ia 2000. Bai, Amaiak ondo esan duen bezala nabaritu egin da herri guztietan. Beherako batzua, motivazio falta, Edo arigunearen. hainbat eragile izan dira, kanpoko eragin egon dira hor. Batzuk arigune moduan izena eman da benez, pentsatu izan dute horrekin nahikoa dela eta euskaraldian parte hartuko zutela berez. Baina horrez gain, jakin behar da, norbanakoek izena eman behar dutela. Naiz eta arigune baten parte izan. Hori da, edo beste batzuek ere zalantzak izan dituzte 2018an parte hartu zutelako, bagian aurtengoan ez dutela izena eman behar. Baina baita ere, izena eman behar da eta parte hartu nahi badugu eta txapa hartu, izena eman behar da, berriro ere. Ekitaldi jendetsuena, zine izango da, txikitako igoera? Bagian bai, seguruenik, aire librean dean ez eta horra, arriskurik ez da egongo berez, esan diegu be tarteak ordetzeko, noski, talde argazkiak ateratzeko be gehienez ere zeinak eta tartea, maskarilla jarrita eta, baina nik uste jendetsuena izan daitekela. Zornotza menditaldeak ere horretan parte hartu du, zabalkunde egiten, eta zondo lankidetzan aritu gara be. Ariguneak aurtengo edizioko nobedadea da, berrikuntza. Aurrekoan bakarrik ahobiziak eta belarri prestak egon ziren, eta aurten ahobizi belarri prestak eta ariguneen figura ere agertu da. Baina berria da, aurtengo ekitaldikoa. Ekitaldietan parte hartzeko hemen jartzen daure hori da. Batetik ditugu 2 motatako ekitaldiak. Zornotza aretoan izango direnak, horko sarrerak hartzeko, sarrerak zornotzaaretoa.com, hor bertan dekozu ere ekitaldi agendan, bertan eskuratu eta kitxo. Bestetik, zelaieta zentroan izango diren ekitaldietarako, hor agertzen den telefono zenbakira, bai WhatsApp edo dei bat eginez, edo zornotzarrak.euskaraldiabildua@gmail.com elbidera email bat idatziz. Danak, plaza mugatuak eukiko dabez, eta beteko balitz, itxaron zerrenda bat egingo litzateke ere, batek joan ez ezin badu, bertan izateko, itxaron zerrenda bat.